Oiana, Unaz, Nerea eta ni gara, eta Marke. Eta gure sumendiaren lehorketa aurkeztuko dizuegu. Materiala buztina, kola zuria, taula bat, egunkaria, plastilina, botila eta buztina, bikarbonata kolorantea eta espinari. Lehenik egiten dugu, ipintzen dugu taula. Gero, arrese egiten dugu periodikoaren paperekin. Gero, ipintzen dugu gure botila hemen barruan dagoela, igual ez dezela ikusten. Eta, gero buztina ipintzen diogu, ikitzeko gora eta Urrengoan ipintzen ditugu plastilina guztiak eta ibaia. Gero hasten gara gutxi gora bera zuhaitzak eta animaliak egiten. Eta etxean, namen daudela.